Opa. Kaixo, Alain. Kaixo. Goaz barrueria egiten ari dela. Bueno, leku bat hartuko du. Oie, sekretu bat kontatu behar dizuet. Bai. Alain, eta zein da zure sekretua? Transexuala naiz. Baina, Alain, tontoa zara, zertaz ari zara? Tonto la pico. Beti berdin, eski ez dut ulertzen segatik esaten duzu txorakeri horiek. Legeak LGTBIQ+ komunitatea onartzen duela kontuan hartzea, gizarteak ez baitu erabat